Europar Parlamentuan dagoen gure ordezkaritzak jardunaldi batzuk antolatu dituelako gaur Gernikan. Eta beraz, gonbidapena egin dugu Europako hainbat gazteei, ezkerreko gazteei, herrialde nordikoetatik etorri direnak, Alemanitik etorri direnak, Galiziatik etorri direnak, eta baita ere Euskal Herritik hemendik bertan etorri direnak, ezkerrari buruz eta Europari buruz hitz egiteko. Eta beraz, zentzu horretan ni ezkerra eman nahi diet, gonbidatu izan ezelako nire interbentzioa egiteko jardunaldi hauetan. Eta nik gauza batzuktaz hitz egingo dut, oso sinpleki esan da gaztedi buruz, Europari buruz eta ezkerrari buruz. Eta berriz ere, betidanik defendatzen dudan tesia defendatuko dut. Nik uste dut oso argi dagoela eraikitzen ari den Europa hau eta eraikitzen ari den gizarte jendarte hau ez dutela erantzuten gazteen interesei. Hemen oso garbi dagoena da kapitalismoak eramaten gaituen estenatoki honetara gazteek eskubide gutxiagorekin, salario prekariokoekin eta etorkizunik gabeko etorkizun bat oparitzen diela. Eta ni berriro ere reivindikatu dut ezkerraren ametsa, ezkerraren proiektua, ezkerraren planteamendu politikoa. Eta planteamendu hori oso simple izango da, oso mufikiste izango da. Guk uste dugu ezkerrak bere munduaren ikuspegia errebindikatu behar duela, gu gure marko propioa errebindikatu behar dugula, ezkerra bada ere mundua ikusteko eta azaltzeko erabat, eta era horreta Mujikak esaten duen bezala uste dugu jendartean eta jendea mundu honetara etortzen dela zoriontsu izatera, eta estatu serioak, estatu dezenteak, eta Euskal Herriak behar du estatu serio eta dezente bat, eta horretarako Euskal Estatu bat behar du, bermatu behar dio jendeari bere onura material guztiak zoriontsu izateko. Osasuna, hizkuntza, baliabide ekonomikoak, etxe bizitza, eta horretaz hitz egitera nator Europako gazteekin eta beste Europa baten aldeko apustu egitera.